Hau argazki hau, dok laroi garen hamarkadako dok hau. Eta gogoratzen naiz, hau argazki ikusitxe gero, inginuan urteko tresna bat, makina bat, barrak alimentatzeko Holandarako. Gaur egungo Las Fiur enpresan egindakoa da, eta hementxe gagoz. Langile bi ere aldamenean, Miguel Ángel eta Josu, eta zure despatxoan, zelan bai izateko. Bai, hona. Zu eza despatxo gizona eta hementxe lan egiten duzu. Plano artean eta abar. Nire lantokika. Ni naiz despatxoko gizona, ni tailarreko gizona izan naiz beti, nik uste dut onjoegan hola jarraitzen dutela, ez da. Orain buso barik, baina jende artean sartuta. Jende artean sartuta eta tartien ekipuen lanien. Hemen daukat oin dibujoko maiori, da hor pixka bat invernadero de ideas, hori izeten da. Espionaje hori uste? Hori da, bai, espionaje industrial. Horrek argazki horre die beste makina batzu gure kompetentzietakoak. Da ni honekin saiatzen nahi zoin, hori hobetzen. Orduan, ondo kopiatzeak asko balio da, gaur egun be. Bai, kopiatzea ez toke, bueno, beti izen da problematikoa, baina hobetu inbiok. Kopiziak egin bakarrik jaitzeko. Beste batzu zela itxen dauen ikusi, da hura hobetu. Da merke egin. Pedro Mari. Bai, Miguel Ángel eta Josu. Bueno, nik ez dut uste Miguel izango litzakenik gai egun bat osua serian sartu, bere despatxo baten sartu eta neoteko elitzak gai izango. Ez da gizon despatxukua, sino que oso gizon dinamiko izan da beti, da oso gizon implikau izan da. Implikau esaten dutenian ez da implikaua arlo baten bakarrik. Sino que implikau izan da nada, bai erozer arazo da honean, bai teknikoki, bai ekonomikoki eta bai personalkire. Batiz bat ikusten dutena da oso estratega ondixia izan dela. Bizino ondiko gizona izan dela, orduan estrategia izetia ze garrantzi dukan oin ikusi dugu aileo ganean 100. urtea. Ikuste dut 100. urtea aileo ganean, ze oseatik izango zen. Gora bera larriak bizi izan ditugu azkenengo urteotan, krisi gogorra. Egia da urte batetik bestera erdia fakturatu zen duela eta landa guztibe inorrezala kanpora joan? Hori holaxe da. Krisi saldu zanean, azkenian lehenengo premisi izan zen, jendia zaindu, eta lanpostua mantendu. Eta, bueno, nik uste hori azkenian dela, basoze kontutan hartzekoa, bai enpresanaletik eta bai langileen aldetik ondan implikazio hori aurrera irtetzeko badaun artean, oin dela 6 urte ginenak, gaur egun hemen gare. Dana dela, ulertzen ez dudan gauza bat dago. Zuek 100 langile zari, ezta? Gitxi gora gara. Bai, 10 hori inguru. Ez egiteko sindikatorik? Horla da. Ez, langile guztien listau bat ditzen du, eta listau horretatik hilian, 3 pertsona joten dira pasatzen, delegau bezala itxen da benak. Horrek, nagusiarekin sekulako konfiantza dagoela adierazten dago, ezta? Bai, klaro. Bai. Miguel, zer remoten dut zuen? Bueno, nik usten dut, lehenengo azteko komunikazioa. Gero, ejemplua. Eta gero, erakartzen dabe gauza horrekin danein konpromisua. Da horrek dana nahazten dienien, hau urtetzen da. Laneko ambientia, ez gaguna etortzen denbora pasa, hemen inorreztozu ikusiko begira. 2009an zuri indako elkarrizketa baten irakurri neban, momentu hartan makina basaltzea baino turra irabaztea errezagoa zala. Bai, hola da hori. Egoera oso zaila zegoan. Oso zaila, eta pasau ginoan urte oso gogorrak. Enpresa batek etorkizuna izan dagian, zeintzut dira baldintzak? Bueno, nik usten dute baldintzasko baloria die. Eta esate baterako ilusinua, kompromisua, parte hartu erabagixetan, da gero, dudarik gabe, kalidadia zainu eta saltzera joan. Barruen, etxien egon da ez da saltzen. Guk euskaldunak normalien saltzaile txarrak izan getxuk. Itxien honak da saltzen txarrak. Hori aldatu biahu, itxien hona jarraitzu da saltzen ikesi. Oin diardugu proiektu batekin, da ondo bada gaur urtengo dau Alemaniatik makina berri bat oso importantia, eta hilerreako areke jarriko daue lehenengo harri bat. Zaitxik da, makina bat gauza dana, nahiz da pieza serie handikoak izan ez, 24 ordu lan etxeko. Da horrek markauko dau, amendik 5, 6, 10 urtera, gure mekanizako tailerra ziro diferenti izango da. Egongo die, urdu geixeu lanien, jendiek ez dau lan geixeu ingo, baizik gutxi hau, errezagoa izango da, baina teknologia askoz begeixeukin. Eta ingo,
faktura uko jainde bardinekin, nik usten dut, 2 aldez gehiago. Ez dakit, Miguelek, kanpo hizkuntzarik jakin barik, sare guzti hori zela montatu dagoen? Bueno, nik erderaz gaizki, euskeraz eitxakin jamakin ikasitxakoa, eta gero inglesa ikasi dut indizuen moduan. Hemen, klasiak motera etorri ziren, garai batian, 7 profesore etortzen ziren. Goizian 6etan da neu lehenengo etortzen izan. Batez be inglesa, baina etortzen ziren 7 profesore inglesa, bat frantzesa, eta beste bat alemana. Nun saldu hitxugen ezautu biok, arek diru kopurua diferentia, legiak diferentiak, oitxura diferentiak, kultura diferentiak, beste mundua, nazioa goitza diferentiak. Era askotako makinak egiten dituzue. Jaso duzuen eskaerarik arraroena, celebreena? Nikola, bitxi bezala, bitxikeria bezala, batin genuen opilak, roskak, itxeko, masia sartu makiniai, eta makiniak itxezabana zan, beak selezionau gramuak, zema gramo biaz itxuan opil bakoitzak, eta bandega batzuta kolokatzen zituen. Zea, zuen hori, Salamankarako. Letez maero, errexen. Bode muntxo ganen jabi lanian. Hango panadero bat egin. Gainera, esku zeindakoak emongo dabe. Bai, artesanos. Beste bat penginuan, bakik Fidel Castrok, nahi hitxuan, proiektilak kalibre 22. Da, amentxe inako makinekin, kubara eruan, da, arekin itxuan. Zenbat ordu ditu Miguelen egunak? 40. Bueno, ez, oin baino gehiago izan, baina ni egunero jaikitzen bostetan. Bostetarako ja jaikitxe gauten. Da, egun normaletan erretiratu, segurtutan? 11 inguruan. Baina, gabertizan zehose okurri dute jaiki du. Bai, jaiki, bai, hori edo importantia. Pedro Mari, gabian idean batet, inspirazio etortzen bak, hartuari, kaso egin, jaikitxea. Postita betetak, Bai. Egunero postita betetak. Dana dala uste, alboko baserritarrak zure orduen kontrola eroaten bala, ez da? Plazido difuntuak, esate ozta niri, Miguel, zela konpontzea ez da, ze pasatzen do Plazido. Ez que, gun basarretxarra jaku fama undixia, ordu asko lana itxeko. Baina ni hobera joaten nahi zenien, argixia piztuta egitzen dugu, eta goizien jaikitzen nahi zenien, bebaize, eta herria loitzen dokalatu. Bueno. Bergara ez da herria handia eta alkar ondo ezagutuko duzue. Zer moduz, konpontzen zara Martin Garaitan horrekin esate baterako? Bondo, nik txokat bape zerik. Ez daukat relazio gehiagi be, baina ondo. Arepa, bueno, bere idea hauskak enpresa izuen arluan, baina nik hori errespetau. Aspaldian irakurri eta entzun izan dut, Gipuzkoako enpresarioak azarrez agoziela aldundiarekin. Egia dala ez? Bai. Nik usten dut ekibokazio handi badala, oine jarri daben hori normatiba hori, impuestuen normatiba hori, impuesto de patrimonio eta gauza horrek, ni horrekin ez nago adoz. Hori dok, neure iritsiz, Euskadiko da Euskal Herriko entramau industriala ondo ezautzia. Zaintzik enpresarixuak Euskal Herriko, batez behin Gipuzkoakoak, diru pixka baten lortzen da benean, segiduen inbertitzeko emakinen ematen, eta hori mosten baldin bada, etorrikok handerantziz, etorrikok etxok inbertitzen, da gauza horrek aurre ez ditxuk urtetzen. Bueno, Laspiurrek 100 urte bete ditu, hori ospatzen ari zarie. Miguelek ez dauka jubilatzeko asmorik, baina betirako ez da. Esku honetan dago enpresa honen etorkizuna? Nik uste du baietz. Ni hor, neiko optimistanok. Etorkizuna honen eskuetan dago, alaba ere hemen daukazu? Dudeik ez. Bai. Zure pentsakera berbera dauka alabak, ala hor tirabirak izaten dira? Guraso eta seme alaben artean? Bueno, danon artean egitza ditxu. Hemen... Azarre... Askotan azarretu dira. Bai? Bueno... Askotan. Ez da hain hona eta hain mantzoa eta... Ez. Ne, mantzoa ez nok. Zorrotzian, zorrotza da. Bai. Bestela oso... Eta buru horren, buru horra. Baina danak, Eta enpresa munduan etengabeko berrikuntzari buruz ari garen arren, lehengo gauza sarrak ere oso gustoko ditu Miguelek, eta horretariko altxor batzuk ikustera joko dugu orain. Oso ondo. Ze kotxe dugu hau edo? Bueno, hemen dauku kotxe bat, hau da Chrysler, zaten dutze, amerikanuak,
Eta hau da 1900 eta 28. urtekua. Hau 6 zilindroko motorra da, eta lehen hau turismo izendakua, eta hemen gerra hostian zela danakin furgonetak itxezien etzeguelako, furgoneta india gero. Eta guztot, orain urtero herri isatik ardau ekartzeko erabiltzen duzuela? Bai, urtero, lezatik, patxontxo da hartaua itxen dabena, eta haren bodegatik ekartzen du urtero, 500 kilo, holako gauza bat. Orduan, ondo da bilo. Oso ondo, oso ondo. Zoragarri. Guztira zenbat kotxe inguru dituzu, Kotxeak guztira 10 ingurura arrimauko da. Eta batzuk oso bitxiak, bat esate baterako, karrerako kotxe bat. Bai. Fangioren sausoikoa edo. Bai, Argentinan erositxea eta karreretan ibilitxekua. Ez du de baker, kotxe amerikanua. Eta Bergarako taxista baten kotxe berezi bat, bai? Baitxa, Opel hori da LG 12. Eta 1913 urtekua. Eta alabe, gerra denporan ibilitxekua. Eta hemen, gerrako estenak itxen ibilizienien ontxe urte bete inguru dela, parte hartu zeban horrek estenarek rodatzen. Bande republikanoa egin ibilizan. Zure aldamenean dago aspaldiko 4x4 gabe? Bai, hau 4x4a, bakizu, hau Valladoliden indiako 4x4a. Gerra mundialan ostean urten zeban lehenengo teiko utilitarizua izen zen hau. Beste enpresario famatu baten kotxea badaukazu, Bai jauna, Leazpirako eta Euskal Herri osorako oso importante izen zena Patricio Etxeberria. Harek eukizeban Mercedes bat, modelo 170 SV, da aurrexo badauku. Kotxeak ez ezik, motorrape mordoa dituzu, ez da? Zenbat inguru? Bai, 50 inguruan ibiliko da. Eta zarrena, 1906 urtekua. FN, marka FN, Belgikan indiakua, 4 zilindroko motorrakin da transmisión por kardan, orduan. Hemengo izarra, zeuzelan esatearen, zein da? Bueno, hombre, bi bastante referentziakoa di bat Rollsa, hor da Rolls hori, da bestia hau pakarra, hau joan zan urtean erositxako pakarra, hori 8 zilindroko motorra linean daukana, oso kotxe hundixia eta ederra, kotxe amerikanua. El Rolls amerikano esatezotzen garai hartan. Bueno, zer da ditzuzu kotxe horretan bueltatxo bat ematen badugu? Bueno, esperientzia zoragarri izango da, zalantza bai. Ondo egongo da. Mendako, Agustin, kotxea garbitzen. Bai jauna. Hau da kotxea zaintzen dituena, ez da? Hori da. Kotxea zaindu eta konpondu eta dana itxen dutzana kotxea. Bai, baina kapritxo hau zurea izan da. Bai, bueno, ideia. Nik askotan berak esaten dau, pixka bat zirikatzaile. Bere aginduz, erositakoa da, ez da? Ordaintzu. Honek berotu, guri gurua berotu. Bai, Bai. Da, zenbat ordaindu zen duen hau? Badago jakiterik? Bueno, hau pago ginoan, 35.000 euro. Berak eskatzen zeban 300. Bai. Baina kotxe zegoen bezala ezin duken pago. Nondik ekarri zenduen? Valentziatik. Bai. Eta gaur salduko bazen duen zenbatean? Bueno, oin dagoen bezala, oin batzen da dana konpuntu da. Hone, prezio oin merkaban ibiliko die, 300.000 eta euro pixak itxu. Bueno, zuzara honen espezialista, gidaria, mongo dugu voltatxo bat? Bai, primera. Venga. Ederki. Hola. Bueno, a ver, hau, sombreroa, inok behar izatekotan? Neu beharko, inok behar izatekotan. Oso ondo. Miguel, laro eta marrotetik gora izateko ondo da bilkotxea, Oso ondo. Oso automobile hau fidagarria dut, fidagarria. Ze abiadura hartulik egitsi gora bera? Hombre, nik uste joate eunetik pasaulikela asko ez, baina horre tope txamar 110 izango litzaek, horti berako. Da? Egarri handia dauka? Bai. Gure antzea, hau ez dok, emon baek ibiltzen.
Ez dira begitxabik. Zema litro egun du? Bueno, segun nun ez dok, baina 30 litrora tokau legek, hola, kale erdixean da, tokau legek. Da bestela, hola, karretera normalean, 20 litro inguruan ibiliko da. Ja, kotxe bilduma edo kotxe kolekzioa amaitutzat emon duzuela ondino gehiago batzen zabizi, Bueno, nik uste bat, nahikoa amaitzuta da, hola, baina ezin leki sekula ezan. Aileatzen du momentu bat guztoko aparato bat azaltzen denien, da orduan horrek beti emoteok. Hori tentazio puxka hori, eta azkenien erosi igual. Bueno, edozi modutan, egunen baten, beste bidai bat egin behar dugu, bodega batera, txakolindegin batera, edo lango nun baitera, Miguel. Hori behonekin joango haitxu. Behonekin. Behonekin. Oso, tratu egin jadaok. Bai. Oso ondo. Dana. Hori baino lehen, saioa amaitzeko eta zure enpresaren mendeurrena ospatzeko, txakolina probatu behar dugu. Bai, jauna. Eta brindis egingo dugu. Hori duk. Bueno, Miguel, hemen zure kintol lagunetariko batzuk. Bai. Eta kuadrillakoak. Kinton lagunak eta kuadrillakoak, eskolan alkarrekin ibilitxekoek eta gauza asko alkarrekin injakoek. Bai, hainbeste gauza? Parranda batzuk bai bintzan. Batzuk. Bordo bat. Herrioxe aldera buelta batzuk eta... Bai, hori bai. Horrek esaten dago a la costa del Txupete? Bai, hola da. Oitxura zarrak berriztu bide itxu. Hobedo, hemen eratia baino, Bai, igual etorri zin, Etorri inustan behin, Tasizian, Txofara, autobusan txofara mozkortuz, etorri indian. Baina guzteko bat parakaida zajantzitxa etorri ziela, Zergaiti parakaida esan? Por si acaso. Txoferra pixia landuta jatorran da. Kinto afariak egiten jarraitzen duzu, ezta? Urtero eta leku berean. Oinartian berdina. Eta afarietan zer egiten duzu, Diskusioak alantak, ala harmonia... Kantuan, desente. Hemen, direktoriak Javier da Luis Ditxuk, dago beste zahata pixkat eta atzeko, zahata pixkatxoa. Azpalitxan nahikoa formalduta. Antxinean, kantuak hola pixkat pikante xarra marrape kantuan eitxe egin ustan, Baina... Taberna, ala... Antxinean taberna, dudai gabe. Enpresak egun urte bete dituelako, topa egingo dugu, Osasuna eta bakea, eta Laziorrek itxienez beste egun urte bete da izela. Hola izen derela. Eta 25 urte barru, hemen egon gaitezela. Hori da. Ze kantu aukeratu duzu bukatzeko? Lehenengo trago batean. Bai, hori bai, lehenengo trago. Ze kantu? Aita jainkoa. Bai. Horre beste zer txiki bat bajak. Hau aita jainkoak aukeratu jue, baina nire gogo handikua dokau abesti hau. Zaitxikaneo eta txiki bajak. Javier Lizarra eta Bixok, garai hartan gazti egin janien, Bergako plazan dantzie hauen, musikie hauen, eta bi neska oso ederrak eta guapak ikusi egin usten bastarrian, da hortxe eskatu bihotzeu dantzia. Joan ginen dantzi eskatzea eta kalabazak hartu ginuzen. Orduan, zea, estenarixua joan andrak eta egote ziren albuan aurra ikusten, eta ikusi zebenien hori nahikoa barrein joen momentu hartan. Da, nego esan nahotzan, Javier, honek hau hola etxula abiar asuntu hau. Da, zein ginuan, abestu ingontzan neska harei, hause, da, gero zuan espetakulo politxan neskak eitxakitzen zein. Ero, ige zein, Bentsat lotza galanta pasatu. Eta antzeren atxua zelako barri egin zituen, haren oroimenez egingo juegu hau. Lehenengo zeuek kalabazekin lotzatuta, eta gero eurak. Bai, lotzatu asko ez ginuzanin, baina pixkat amorro pixkat emoteok, ez to? Aita jainkoak egiban indu, zeruetako giltzari, Axe orduan jakiko nuke, atean hori iriki, lehenengo aitari, gero amari, gero anai arrebani.
Ne